Joar Aizpuruaren konpainian, Ataun Irratian, orain hasten da eguna. Asteko egun guztiak ezberdin egitea da gure naia. Berezitasunetik hasten baita gure nortasuna. Lehenengo kafe hori hartu ondoren egunariekin eta agian bigarren bat hartzeko garaia ere bada. Hasi eta astearen arteko ezberdintasuna handia baita zure gogoko irrati bat entzuten duzunean. Ataun Irratian, bide ertzean. Egunon Euskal Herria, zer moduz goizeko 11 jo dizkigu ordulariak, otsaiak 8 ditu gaurkoan, larun bata da, eta bidertzean, egunon! Beno, zer moduz beste asteburu bat, beste larun bat, hementxe Ataun Irratiaren uinetan, bat egiten dugulako guztiok eta baita zuk ere, entzule inolako utxik ere egin gabe, gurekin bat egin berri baldin baduzu, ongi etorri, oraintxe bertan Ataun Irratiaren uinetara, zindagizut, etzarela inolakoan damutuko, eta ondo baino hobeto pasako duzula gurekin. Beno, gaur hilabeteko bigarren larun bata dugu, eta beraz oraingo honetan, herrira begira, bertara begira, baina baita mundu zabalera begira jartzere tokatzen zaigu, Gaur egia esatea nahi balin baduzu, kontatzeko asko dugu, eta guztiak egiteko nahiko lan ere, izango dugu, baina saiatuko gara, eta nik uste lortuko dugula noski. Ni Joar Aizpurua naiz eta plazerrutxa izango da noski zurekin batera egotea hementxe Ataun Irratiaren uinetan, oraintxe goizeko 11etan abiatu eta eguerdiko ordu batera bitarte, bidertzean saio berri batekin. Ataunirratia.eu atariaren bitarte zentzun gaitzakezu, bestelako streaming plataformen bitartez ere bai, eta Ataunen bertan balin bazaude jakizu 107.2 frekuentzian ere, bat egin dezakezula gurekin noski, hementxe eguerdiko ordu batera arte, 2 orduz kontu kontari eritzeko presta izango nauzuelako neroni Joar Aizpurua. Eta, besterik gabe, badakizue guri abestitxo batekin astea gustatzen zaigula goiza, larun batero, eta gaur ere noski, ez dugu gutxiago egingo, eta gauztak horrela, Uger taldearekin abiatuko dugu gaurko eguna. Hau da, bi bide, bi izeneko abestia, beraien diskorik berrieneko lanetako bat, goza ezazuen zule. Egunon, eta ongi etorri. Bide ertzean, Joar Aizpurua.
irratia barrutik ezagutu nahi? Esatari eta gonbidatuak ezagutu nahi dituzu? Jarraitu Ataun Irratia Instagramen. Storiesetan esatariek igotako bideo naiz irudien bitartez, irratia barrutik nolakoa den ikusteko aukera izango duzu. Hartu parte inkestetan, erantzun galderei eta partekatu zure lagunen artean. Jarraitu Ataun Irratia Instagramen. Bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere irratia piztu eta entzun. Bide ertzean. Goizeko 11 eta 11 minutu ditugu momentu honetan ordularian entzule, bagoaz bide ertzearekin aurrera eta zurekin ere bai. Beno, gaurkoan esan dizuegun bezalaxe 11 kontu ditugu zuekin egiteko eta guzti horiek aipatzen joango gara poliki egia esan, asko ditugulako eta guzei egin nahi degulako tokia herrira begira jarriko gara, Ataungo herriak azken egun hauetan zer utzi digun zuei kontatu alizateko, baina nazioartera ere begirada egingo dugu, nazioartean aste honetan zehar topatu ditugun bitxikeriak edota, bueno bai, ez dakit gustatzen zaigu guri Ataun Irratian ere, bestelako albiste batzuk ere azpimarratzea, ez da nazioartean, halako bitxikeria etiketa hori ere lor dezaketen albiste horiek. Eta zehazki gaurkoa nazioartetik abiatuko dugu errepaso hau, izan ere joan zen igandean, otsailaren 2an, ea ondo esaten du, benetan, batzuetan jartzen dizkidate izen batzuk, Punxsutawney Phil Marmota bere gordelekutik atera egin baitzen joan zen igandean. Izan ere, Ameriketako estatu batuetako Pensilvania estatuan ospatzen den marmotaren egunean bertan,
marmota, noski, bere gordelekutik, aipatu dizuegun bezalaxe, atera egin zen. Aurten, marmotak bere itzala ikusi du, eta horrek zer esan nahi du? Negua, aurten, 6 aste gehiago luzatuko dela tradizioaren arabera. Ekitaldi hau berezi esango dugu dela, ekitaldi berezia dela, 1887 urtetik ospatzen delako, eta denboraldiarekin kultur fenomeno bilakatzen ere joan da noski. Simbolo bihurtu den marmotaren portaeran oinarritzen dau, bere gordelekutik ateratzen denean, eguraldiaren iragarle bihurtzen delako, eta herri sinesmenaren arabera, Phil marmotak berak bere itzala ikusten baldin badu, negua luzatu egiten da. Bestela, udaberria goiz iritsiko dela iragartzen du. Hain zuzen ere esango dugu, Punxsutawney herrian bertan, milaka pertsona bildu direla urten ere, otsailaren 2 batera, eta bertan egin den ekitalditik, esango dugu, zur eta lur atera direla asko. Mundu osoko komunikabidek ere esango dugu, gertakarien berri ere mandutela, Phil Marmota kluba bateko kideek zaintzen dute urte osoan, eta beraiek arduratzen dira noski ekitaldia zuzentzeaz. Naiz eta esango dugu, meteorologok ere eguraldi iragarpenak zientzia eta teknologia modernoen bidez ere egiten dituztela, baina noski, marmotaren eguna ohitura gisa esango dugu bizirik mantendu dela, kultura popularrean leku berezia hartu duelako, eta urten ere, noski, negua gogorra izaten ari da Ameriketako estatu batuetako hainbat lekutan, eta Philen iragarpenak zenbait lekutan hotzaldi eta elur gehiago ere ekarriko ote duen galdarazi du. Bitartean esango dugu, beste batzuek ordea humorez hartu dutela marmotaren aurresan hauxe bera, urtero bezalaxe, eta neguaren amaiera ez du beti asmatzen, baina, oraingo honetan, horixe, 6 aste luzatuko dela. Dena den esango dugu, marmotaren eguna, festarako eta tradizioak mantentzeko aitzakia ederra izaten jarraitzen duela ere, Pensilvaniako herri txiki honetan. Horixe, aste honetan bertan edo joan zen igandean hain zuzen ere nazioarteak utzi zigun albiste bitxi horietako bat, baina ez da bakarra, orain Euskal Herrira etorriko gara, izan ere, hamarkada batez euskal musika eszenan erreferente izan ondoren, Esne Beltza taldeak bere azken kontzertu eskaini zuelako otsailaren batean, Bilboko Miribilla kiroldegian bertan. Milaka lagun bertaratu ziren, taldeari agur esatera, eta giro unkigarria bizi izan zuten gau osoan zehar bertaratu zirenek. 2008 urtean sortu zen Esne Beltza taldea, eta ordutik euskal musika modernoaren ritmo bizi eta anitzak uztartu ditu, reggae, hip hop, ska edota baita folk doinuak nastuz ere. Taldearen abestiak aldarrikapen sozialez eta mezu baikorrez beteak izan dira beti, eta euren zuzeneko indartsuek ere milaka jarraitzaile bildu dituzte urtez urte, nola ez. Aitor Gorosabel Sutagartaldekoa, Fermin Muguruza eta beste hainbat euskal artista ezagunekin egindako kolaborazioek ere, haien ibilbide esango dugu, aberastu egin dutela, nola ez. Miribillako agur kontzertua taldearen historian mugarri izan zen beste behin ere, eta zaleek esango dugu emozioz bizi izan zutela azken emanaldi hau. Holtza gainean taldekideek eskerrak eman zizkieten urte guzti hauetan babesa erakutsi zieten guztiei, eta ohiko indar eta energiaz
haien kantarik ezagunenak ere jo zituzten. Esne zopa eta gora bezalako abestiek, esango dugu armaiak dardarka jarri zituztela eta kontzertu amaieran noski, emozioak lehertu egin zirela azken agur horretan bertan. Taldea desegitea erabaki arren esango dugu, Esne Beltzak euskal musikaren historian utzitako arrastoa ez dela erraztaztuko. Haien doinu berritzaiek eta mezuek belaunaldi oso baten parte izan dira eta zalantza izpirik gabe, etorkizunean ere esango dugu haien musikak bizirik jarraituko duela. Miribilan bizitako azken gau ura taldearen ibilbide oparoari emandako omenaldi handi eta unkigarri bat izan zen. Eta bestelako kontuetara egingo dugu salto, badakizue, gustatzen zaigula guri, hemen Euskal Herrian ara eta ona ibiltzea, nazioartean ara eta ona ibiltzea, baina gaietan ere, nahasten ditugula batzuetan, eta, denetarek kondatzea gustatzen zaigu. Datozen minutuetan osasunari erreparatuko diogu luze eta zabal, izan ere, aste honetan bertan jakin dugu Eusko Jaurlaritzako osasun sailak prostatako minbiziaren baeketaren ezarpena baloratzeko proiektu pilotu bat jarriko duela martxan ekainean bertan. Ikerketa honen bitartez gaixotasunaren detekzio goiztiarrak zenbaterainoko eraginkortasuna izan dezaken neurtuko dute eta baita herritarrengan duen eragina ere. Osasun sailak azaldu duen informazioaren arabera, Euskal Osasun Sistemarentzat funtsezkoa da diagnosia azkarra sustatzea, minbizi moten artean ohikoenetakoa den hau garaiz atzeman izateko. Proiektu pilotuaren helburua noski, detekzio programa antolatu baten bideragarritasuna ebaluatzean oinarritzen da, eta horretarako 10 bat eremu osasun zentroen laguntzekin analisi kliniko ez inbaditzaileak egingo dituzte, baeketaren protokoloa hobeto zehaztu alizateko eta baita emaitzak erregistratzeko ere. Lortutako datuak abia puntu izango dira balizko programa orokorra bateranzko lehendabiziko urratsak izan daitezen. Eta osasun sailak adierazi duenez, plan onkologiko berria 2030erako diseinatzen ari dira eta urten bertan lehendabiziko segilekoan onartzea da helburu nagusia. Plan horrek esango dugu gainera minbiziaren arloan dituen erronka nagusiak jaso eta lehentasunak ere ezarriko dituela. Adibidez, prebentzioaren bultzada, diagnostiko azkarra, tratamendu berritzaileak, pazienten jarraipen pertsonalizatua eta baita gaixoen bizi kalitatea hobetzea ere besteak beste. Lan onkologikoaren hildoari dagokionean, iturrien arabera, osasun agintariek arreta berezia jarriko diote minbizi ohikoen aurkako baeketari. Satxasa koloneko minbiziarena ez ezik ordea. Beste zenbait tumore motaren hautemate goiztiarra ere, ala nola bularreko minbiziari ere jarriko diote arreta. Eta orain, prostatako minbiziaren kasuan ere, baeketari lotutako urrats erabakigarria eman nahi dute noski, jarduera protokoloa optimizatzeko asmoz. Minbiziari aurrea hartzeko erronkari heldu nahi diotela adierazi dute modu koordinatuan, eta horretarako proba pilotu honek garrantzi berezia duela azpimarratu dute. Hau da, gaixotasuna goiz detektatzeak ondorio onak ekar ditzakela diote, baina bai bizitxaropenean baita tratamenduaren eraginkortasunean ere. Halaxe,
azpimarratu dute osasun sailetik. Adituek diotenari begira berriz, medikuntza arloko profesionalen artean prostatako minbiziaren baeketak itxaropen handiak pizten dituen arren, zenbaitek esango dugu hartarazi dutela diagnostiko goiztiarrek egoera batzuetan gehiegizko tratamendu arrisku ere ekar dezaketela. Eta hori dela eta proiektu pilotu honen lorpen nagusietako bat izango da, hain zuzen ere, zein adinetan eta baita zein maiztasunez egin behar diren probak argitzea. Hau da, onurak eta arriskuak oregatzeko gomendioak ematea zehazki. Era berean esango dugu ordea, ospitale nagusitako uro-onkologoak prestazaldu direla ere proiektuari ekarpen zientifiko egin alizateko. Eskuratutako datuen bitartez, hobeto ulertu alizango dute prostatako minbizia prebenitzeko baeketa masiboen eragina eta planifikazio onkologiko koherenteagoa erdietxi al izango dutela ere adierazi dute. Aurrera begira, dagokionean berriz datozen hilabeteetan proiektu pilotuaren funtzionamendua garatu egingo da eta esparru horretan herritar batzuei gonbiteare egingo zaie baldintza kliniko jakin batzuk dituztenean probetan parte har dezaten. Ondoren berriz lortutako informazioaren azterketa sakonaren bitartez, osasun sailak erabaki egingo du ea baeketarako programa orokorra martxan jartzeko moduko haute den edota zein neurri gehigarri hartu behar diren. Halaber, esango dugu 2030erako plan onkologiko berria lehentasunezkoa dela Eusko Jaurlaritzarentzat minbiziaren erronkari aurre egitea osasun politiken ardatz nagusietako bat dela aitortuta. Plan berriarekin minbizi diagnosia duten pertsonek arreta integralagoa eta inbasio gutxiagoko tratamenduak izatea espero da, baina baita baliabide teknologiko aurreratuei sarbide handiagoa ematea ere. Edo nola ere, aipatuko dugu jakinarazi dutela ekainetik aurrera pauso nabarmena emango dela prostatako minbiziaren arloan. Proiektu pilotu honetan parte hartuko duten profesionalek eta pazienteek balio handiko esperientzia eskainiko dutelako eta hemendik urte gutxira baeketaren ezarpen egonkorrari atea irekiko zaiola. Horrela beraz, 2030erako plan onkologiko berria indarrean sartu aurretik, osasun sailak espero du Euskal Osasun Sistemak urrats sendoa egitea gaixotasunaren diagnostikoan eta baita ere prebentzioan. Eta bestelako kontuei dagokienean, joan zen igandetik aurrera esango dugu indarrean dagoela adimen artifizialaren Europako araudiaren lehendabiziko multzoa. Araudi horrek debekatutako praktiken zerrenda jasotzen duela azpimarratu dute eta berau ez betetzeak 35 milioi eurorainoko edo enpresen urteroko fakturazioaren 7%rainoko isunak ere ekar ditzake. Neurri zorrotz hauek bereziki enpresei eragingo die, batez ere beren langileen kontrola egiteko, bada ia tresnak baliatu nahi dituztenei. Langileen kontrola ordea esango dugu debekatu egin dutela. Debeku nagusien artean horren langileen jarraipen hori eta kontrol sistematikoa egiteko asmoz garatutako ia aplikazioak daudela esango dugu. Praktika horiek oraingoz legez kanpo geratu dira Europako batasunaren mugen barruan, enplegatuen pribatutasuna eta giza duintasuna urratzen dutelakoan. Hortaz, enpresek arreta berezia jarri beharko dute beren barne prozesuetan eta halako tresnak bazter utzi edota erabat eraldatu egin beharko dituztelako.
Europako hain zuzen ere agintariek argi utzi dute neurri honek ez duela ekiditen iaren erabilera orokorra, baina bai helburu kontrolatzaileak dituzten automatizazio sistemak. Izan ere, erakundek jakinarazi dutenez, langileen lan eskubideak babestea ezinbestekoa da, naiz eta AI tresnak produktibitatea handitzeko oso tresna baliagarriak izan daitezke. Bazigor araubidearen arabera 35 milioi euro edo fakturazioaren 7%ko isunak izango dira. Ez betetzeagatiko zigorrak ez dira edonolakoak ikusten duzuenez, egoera larrietan enpresaren fakturazioaren 7%raino edo 35 milioi eurorainoko isunak ere aurre ikusi direlako. Araua uste larrienen artean gainera langileen kontrol iraunkorra egitea, kaleratze edo ordainsari erabakiak iaren erabateko irizpiden esku uztea edota datu pribatuen erabilera desegokia sartzen dira. Esperientzia berritzaileak ere esango dugu kontuan hartu direla, ia sistemak besteak beste, langileen emozio edota jokabideak monitorizatzeko erremintak proposatzen hasi ziren zenbait enpresa, baina hala ere, araudiak argi eta garbi utzi du ez zuela onartuko halako teknologien ezarpenik pertsonei eragin dezaketen kalte psikologikoa, estresa eta diskriminazio arriskuak direla medio. Batzuek diote neurri hauek gehiegizkoak izan daitezkela Europako kooperatibitatea murrizteko, AI garapenean aurrera doazen beste lurralde batzuen aldean. Beste kordea positibotzat jotzen dute, uste baitute, hobeto babestuko dituela langileen eskubideak eta oro har pertsonen pribatutasuna ere. Europako batzordeko kideek azaldu dutenaren arabera, egungo testu inguruan ia oso azkar garatzen ari da. Hori dela eta ezinbestekoa da oinarri etiko, legal eta sozial sendoak ezartzea. Gero eta ekonomiari eta berrikuntzari ere bultzada eman alizateko, baina pertsonen eskubiden kaltean izan gabe noski. Eta araudia indarrean sartzeak lan handia ekarreko dienoski enpresei, sektore askok ia sistemen berrikuspen zehatza egin beharko baitute, orain arteko erabakiak lege berriarekin bat datozen edo ez aztertzeko. Hala beraz, IT aholkularitza enpresen eskariak gora egin duela aurre ikusten da, eta gora egiten jarraituko duela noski, eurengandik laguntza behar izango baitute enpresa ugarik. Bestalde, sindikatuek adierazi dute neurri honek haien eskubidekiko kezka aspalditik egon dela mai gainean eta pozik agertu dira babes juridiko indartsuago bat lortu delako. Orain, langileen pribatutasunari dagokionez, gauzak argiago daudela adierazi dute, enplegatzaileek ezin izango dutelako airen izenean dena kontrolatu. Lehen debekuen multzoa, otsailaren 2 joan zen igandean aktibatu bazen ere, adituek esan dutenez, datorren urtean arau gehiago ere etor daitezke, bereziki adimen artifiziala, segurtasun, osasun edo administrazio publikoan aplikatzeari dagokionez. Azken finean, batasunaren helburua oso esango dugu oso argia dela. Airen aukerak sustatu, baina aldi berean gizabanakoen eskubideak segurtasuna eta duintasuna bermatuz. Oraingoz beraz, isun handiak ez dira praktikan ezarri, baina litekeena da lehen salaketen inguruko ebazpen judizialak urte honetan bertan ezagutzea. Edo nola ere,
argi geratzen da enpresentzat ezinbestekoa dela inteligentzia artifiziala aplikatzeko moduak berrezartzea, orain arte baino ikuspegi arduratsuago erabiliz, izan ere, arrisku teknologikoa ez da dagoeneko berrikuntzaren alde iluna soilik, baizik eta Europako legeriaren fokuan dagoen errealitate da. Goizeko 11:22 minutu, 33 salto egin dugu. Bueno, abestitxo bat edo beste ere entzuteko tarte hartuko dugu gaurko bidertzen saioan, ezta? Oraindik ere albiste asko ditugu aipatzeko, baina arras pixka bat hartzere ongi etorriko zaigu. Eta zuei ere belarri horiek zertxo bai lasaitzeko ere, beraz, gozatu entzule, venga, guazten pixka bat esandakoa. Abestitxo bat entzun eta belarriak goxiatzera. Guztiak itxita zeuden lekuan, leioak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu gure munduak gulertzen ez gintuenean etorkizuna genuen horrezetatik uste baino gertuago gaude jadanik, kaleak aldatu dira oharkabean, beste norabait begira geundenean etorkizuna ginenean erreza zirudien, erreza zirudien denak. Etorkizuna Hirugarren igandeetan, gaueko 9:00, kultura ardatz hartzeko momentua da. Gorka Santestebanen eskutik, Kulturzast podcasta. Idazleak, musikariak, dantzariak, abeslariak eta askoz ere gehiago. Entzun hilabeteko 3. igandeetan, gaueko 9:00 Ataun Irratian. Eta aukerarik izan ez baduzu, sartu ataunirratia.eus atariko nahi bezala plataforman edo topatu podcasta plataforma guztietan. Kulturzast. Oh, I saw all over you.
do all those things you did before. That pillow talk is talking, please tell me some more. Hands on mine, skin to skin, eye to eye. You got that kind of energy I must explore. I want to lucky win some of your love. I want your jewelry, show me I'm the one you trust. I want you on me, can't get me enough. I want to lucky win some of your love. Win some. All over you, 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 so all over you, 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 all over you. My baby make a tell you, might not be lying when I tell you say I know be Casanova. Talking is cheap, allow me to make my actions speak much louder. Tinini, na-na-na, tinini, no fi fight, it's your body for eBay. I dey end for your love in every way. Body so fire, take out that sheen, make I put you in design. I'm a sexy mama, roll up the grabber. Oh mama, quad up, baby girl, I be all over you. For you I go to compromise, mama I go pay the price, yeah, yeah. My Gen Z Belladonna, she be Pisces and she dey match my energy. All over you, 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 so all over you, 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 so all over you, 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 so all over you, all over you, all over you. Oetik humorez jaikiko zaituen iratzargailu bakarra guk dugu. Bide ertzean. Goizeko 11 eta 40 minutu entzule bidertzean saioan jarraitzen duzu. Ataun irratiaren uinetan zaude, ongi etorri oraintxe batu berri baldin bazara. Ordu batera bitarte bidertzean egunon. Beno, hementxe gabiltza edo genbiltzan eta jarraituko dugu nazioarteko bitxikeriak diren albisteak kontatzen aste honetan ere ataunirratia.eus atarian bildu ditugunak eta bueno, egia esango dizuete orain arte bildu ditugun batzu bitxiak zirela, baina aurrera begira ditugunak ez dizuet esango are normalxeagoak edo direnik, ez benetan kuriosoak dira eta bueno, interesgarri kategoria hori ere esango dugu lortzen dutela gehienek behintzat. Bueno, gaurkoan eta segidan ingurumenari begira jarriko gara, izan ere munduko laku sakonena den Baikal lakuak ez du izoztea bermatu aurtengo honetan. Siberiako zientzialariek ohartarazi dutenaren arabera, negu epelak temperatura baxuen eragina murriztu egin du eta horrek eragin nabarmena izan dezake eskualdeko ekosisteman, bai uraren kalitateari eta baita faunari dagokionez ere. Baikal laku esango dugu, ur edangarri garbienetako bat izateaz gain, fauna eta flora endemiko askoren bizileku ere badela. Hainbat espezieren ugalketa eta elikadura zikloak izoztearen baldintzetara egokituak daude eta beraz klimaren aldaketa honek ondorio larriak izan ditzake. Neguan lakua izozten den momentu horretan ekosistema oso bat sortzen da izotze gerozaren azpian, baina epeltasunak baldintza horiek errotik alda ditzakela adierazi dute adituek. Zientzialarien esanetan, azken urteotan atzemana da uraren temperatura pixkanaka igotzen ari dela, batez ere urtaro epelagoetan.
Datu horiek baieztatu egingo dute edo egieztatu egingo lukete barkatu eskualdeko muturreko klima aldaketak Baikal lakuaren izozte normala eragotzi dezakela. Lehen eremuetan ura jada ez da ohiko datetan izozten eta neguko mesfidantza gero eta handiagoa da. Gainera esango dugu Baikal lakuaren izozte patroi anormalek ondorio ekonomikoak ere ekar ditzakela turismoa murrizteaz gain. Hain zuzen ere, arrantzalen jarduera ere zaildu egingo bailuke. Tokiko agintariek berriz deia egin dute nazioarteko komunitate zientifikoaren laguntza jasotzeko, neurri egokiak aztertu eta ingurunea babesteko, baina hala ere egoera ez da guztiz itzalean geratuko. Izan ere, hainbat erakunde ingurumen proiektu berriak martxan jartzen hasi dira lakuaren kontserbazioa lehenetsiz. Baikal lakuaren etorkizuna kolokan dago eta aurtengo negu epela adierazle argia izan daiteke Siberiaren berotze prozesuaren larritasuna. Beno, eta hain zuzen ere lurretik espaziora edo erdibideko zerbaitetara egingo dugu salto. Izan ere, Europako Espazio Agentziak eta NASAk 2024 YR4 izeneko asteroidearen jarraipena egiten hasi dira aste honetan bertan, haren orbita eta lurrarekiko hurbilketa baloratzeko. Objektu honek esango dugu 40 eta 90 metro arteko diametroa duela eta adituen arabera 101,5 aukera dagoela 2022ko abenduan gure planeta jotzeko. Litekena da aurretik ere 2028an lurraren ingurutik igarotzea, naiz eta orduan ez den espero talkarik gertatzea. Beno, baina xietu ditzagun gertaera honen inguruko informazio, xietasun eta bestelakoak ez dugulako inolako kezkarik sorrarazi nahi. Izan ere, hain zuzen ere, lehenik eta behin, goazten asteroidearen inguruko neurri eta arriskuen inguruko balorazio hori aztertzera. Adituen esanetan asteroide honen tamaina nahiko aldakorra da. Hain zuzen ere, halako masak kalte nabarmenak eragin ditzakete noski talka gertatzerako unean. Hala eta guztiz ere, arriskua handia ez baldin bada ere, astronomoek erne jarraitu nahi dute orbita aldaketak gerta baitaitezke, beste gorputz edota indar gravitatorioen eraginez. Jarraipen hau, gainera, eguneroko datu eguneratzeekin aberastu egiten da nazioarteko teleskopio sareen laguntzaz. ESA eta NASAren adituek azaldu dute 1,5ko talkarako aukera ez dela batere ohikoa, baina erabat baztertzeko ere goiz dela oraindik. Horregatik etengabeko analisi eta kalkulu berriak egingo dituzte datorren urteetan barkatu lurraren defentsa planetarioaren protokoloaren barruan. Helburua da noski 2024 YR4aren orbita zehaztasunez ezagutzea eta beharrezko baliz noski talkarik gerta ez dadin neurriak aztertzea. Baina aipatu dizuegu, epe laburragoan, asteroideak 2028 urtean ere lurraren ingurunetik burutuko duela bere ibilbidea. Une horretan hobeto ezagutu ahal izango dute asteroidearen tamaina, zein konposizio zehatza, teleskopio eta sentsore ugariren bidezko behaketaren zuzenak eginez. Horrek esango dugu, adituek diotenez, balio handiko informazioa emango duela 2022ko abenduko arrisku potentziala zenbaterainokoa den egiaztatzeko.
Asteroidearen jarraipenerako nazioarteko lankidetzak gero eta garrantzia handiagoa hartzen ari dira, espazioan diharduten agentzia ugarik elkarrekin jarduten dutelako. Izan ere, objektu batek lurra jotzeko arriskua duenean, detekzio goiztiarra da lehendabiziko pausua. Urrena berriz, erabaki beharko litzateke zein motatako misio egin daiteken, balizko talka eragotzi nahian. Hainen artean, orbitaren aldaketa eragiteko misioak edota objektua lehergailuen bidez disgresatzeko saiakerak daude. Oraingoz, 2024 YR4 ez da mehatxu kezkagarrienetako bat, baina arrisku euneko txiki hori nahikoa da zientzialariek arreta handiz aztertzeko. Arazoa, aurrerago handitu ez da dinoski. Urrengo hilabeteetan aldagai gehiago argituko dira, besteak beste, asteroidearen masa zehatza, osagai mineralak eta baita ibilbide astronomikoaren bestelako xehetasunak ere. Badatu berrien arabera 2024 YR4aren jarraipena hobetuko da noski teleskopio sare berriak martxan jartzen diren heinean, bai Europan, baina baita Ameriketako estatu batuetan ere. Prozesu horretan, ESAk eta NASAk informazioa partekatuko dute beste espazio agentzia batzuekin ere, tartean Japoniako JAXA edota Errusiako Roskosmos hain zuzen. Helburua da azken batean defentsa planetario eraginkor bat garatzea eta talken eventualitatea ahalik eta modu egokienean kudeatzea. 2022ko barkatu abenduan oraindik urrun dagoen arren, esango dugu, adituen arabera, ezin dela baztertu 2024 YR4aren orbita aldaketa txikiek ere inbaktu handia izan dezaketenik, eta ondorioz, badatozen urteetan, asteroidearen jarraipen zorrotza egingo da, arriskuaren eunekoa handitu edota txikitu daiteken ebaluatzeko, eta behar izan ezkero, neurri babesle egokiak abiarazteko ere. Eta joan zen ostegunean, hain zuzen ere, urteroko emakumen mutilazio genitalaren aurkako zero tolerantziaren nazioarteko eguna, mundu osoan, baina batez ere Afrikan, ekialde hurbilean eta Asian. 2030 milioi emakume eta neskatori baino gehiagori egin baitiete tratamendu kaltegarri hau. Horrez gain esango dugu beste 27 milioi emakumeren egoera ere arriskuan dagoela nazioarteko erakundek ohartarazi dutenez. EMG praktika bortitza dela esango dugu, emakumen osasun fisikoa eta eskubideak larriki urratzen dituena, tradizio izendatua, kultura batzuetan belaunaldi transmititzen delako, baina gaur egun gero eta herrialde gehiago gaitzetxe egiten dute. Hortaz, zainbat helburu ditu gaur egungo egun berezi honek, joan zen ostegunean ospatu zen egun berezi horrek, kontzientzia areagotzea, emakumena zein gizonen artean gaiaz hitz egiteko espazioa sortzea eta gobernuz kanpoko erakundeetan presio egiten jarraitzea. Eta adituen esanetan mutilazio genitalak ondorio kaltegarriak ere eragiten ditu emakumen osasunean. Horien artean aurki daitezke infekzio kronikoak esaterako, min fisiko iraunkorra ere bai, ernalkuntza eta erditze arazoak, eta kasu larrienetan baita heriotza ere. Era berean, trauma psikologikoa ere eragiten du honek noski, bai emakumengan, baina baita horrelako testuinguruetan bizi diren komunitateetan ere.
Zero tolerantziaren eguna ez da egun bakar bateko aldarrikapena soilik. Urte osoan zehar hainbat erakundeke dihardute lanean ohitura hau desagerrarazteko. Tokiko elkartek adibidez sentsibilizazio saioak antolatzen dituzte, gazteekin naiz pertsona helduekin hitz eginez, MGren ondorio traumatikoak azpimarratuta. Nazioarte mailan berriz eskari argia dago. Gobernuek gogortu ditzaten legeak praktika hori zigortzeko salatzaileei babes handiago emanez. Emakumeen eskubideak babesteko lan egiten duen gobernuzkanpoko erakundeek ere diote ezinbestekoa dela hezkuntzan inbertsio handiago egitea mutilazioaren arrazoien jatorria ulertzeko eta alternatibak bilatzeko. Ez da aski emakumeen mutilazio genitala debekatzea legeen bidez. Komunitateetan aldaketa sakona behar da tokiko liderren eta familietako kideen ahotsa entzunez, alaxen diote adituek. Oraindik beraz asko dago egiteko, baina garbi dago nazioarteko elkarlana gero eta indartsuagoa dela. Hain zuzen ere, aurtengo zero tolerantziaren eguneko mezu nagusia elkarrekin aldatzea izan da. Helburu gisa, helburu komun bat lantzea, estatu, gobernuzkanpoko erakunde, komunitate eta familia mailan inorratzean utzi gabe. Aste honetako data beraz aukera egokia izan da EMGren desagerraraztearen aldeko neurri gehiago eskatzeko. Hala beraz, hainbat lantegi, solasaldi eta elkartasun ekimen egin dira, mundu osoan zehar, emakumeen eskubideak bermatu eta mitoak errotik baztertzeko ahaleginean. Indar kolektibo horri esker praktikaren aurkako borroka gero eta ozenagoa da, eta pixkanaka helburua gero eta gertuago sentitu nahi da. Emakumeen gorputzak aske, osasuntsu eta errespetuarekin tratatzeko. Eta azken bi albiste ere baditugu bitxikerien tartean aipatzeko, izan ere Marten gertatutako lurrikara ugariren jatorria zalantzan jarri du aste honetan NASAko aditu talde batek. Orain arte esango dugu, lurrikara horien arrazoia fenomeno teknikoei egotzi izan zaien arren, InSight misioaren datuak berrikusi ondoren ondorioztatu dutela, meteoritoen inpaktu ugari ere izan daitezkela sismoen iturri nagusia. InSight zunda 2018tik egon dela esango dugun Marten, lurraren antzeko planeten barne egitura aztertzeko helburuarekin. Bereziki sentsibilitate handiko sismometro batek hainbat dardara mota erregistratu ditu azken urteetan, tartean amplitude ertain edo baxuko lurrikarak. Hasiera batean adituek uste zuten Marten ere gertatzen zela barne geruzaren mugimendua. Atik azken azterketek erakutsi dute ordea, tremore hibrido deituriko aztarna seinalen multzo bat meteorito inpaktuei egokitzea litekeela, planoko bada tektonikarekin lotu beharrean. Martera iristen diren meteoritoak planetaren atmosferaren arintasun handiagoa dela medio ohikoak dira noski, baina orain arte oso zaila zen noiz iristen ziren eta nola eragiten zuten planetako gainazalean jakitea. InSight misioan bertan bildutako datuen bidez, NASAko zientzialariek uste dute inpaktu horiek sortutako uinek sismografoan utzitako arrastoa tokian tokiko tektonika prozesuen arrastuekin nahastu egin daitekela. Izan ere, lurrikara uinen ezaugarri orokorrak antzekoak izan daitezke meteorito inpaktu batek edo lurraza laustura baten ondorio direnean.
Adituek gainera esango dugun beste datu iturri batzuekiko kombinazioa baliatu dutela ere. Besteak beste, Marten orbitatzen ari diren sateliten bidez atzemandako irudi berriek krater berri batzuk hauteman dituzte. InSightek lurrikara batzuk erregistratu zituen uneetan gertatutakoak. Sinkronia horrek indarra eman dio noski hipotesi berriari. Hau da, lurraren ordu eta kokalekuen artean korrelazio zuzena egon liteke meteoritoen inpaktuarekin. Horri esker, InSightek egindako neurketak birkalibratu ahal izango dituzte barne egituraren interpretazio gehiago finuz. Adibidez, inpaktuak sortutako uhin sismikoen abiadura eta norabide aldaketak hobeto ezagutu ahala planetaren lurrazalaren lodiera edo konposizioari buruzko datu berri ugari jaso dituzte. Aurten NASAko kidek lan sakona egingo dute beraz detektatutako sismoen sailkapena egokitu alizateko helburua bereiztea benetako barne tektonikaren ondorio diren lurrikarak meteorito inpaktuek eragindakoak edo beste jatorri batzui dagozkienak diren. Informazio horrek Marteren historia geologikoa birpentsatzen lagunduko du noski, baina baita planetaren barne egituraren inguruko hipotesi zarrak moldatzen ere. Halaber, balio handiko erreferentzia izan liteke lurreko zientzialarientzat, sismoen jatorri anitzak hobeto ulertzeak lagun dezakelarik etorkizuneko misioetan. Baina bai, Martera zein beste planeta batzuetara bidaiatzen denean. Hau ere, testu inguru sismikoan modu eraginkorragoan lan egiteko. InSight den misioa etapa berri batean sartu da noski, orain, eta lortutako datuak berriro prozesatzean arreta jarri beharko dute. Marteren izaera dinamikoagoa izan liteke noski, halaxen uste zuten adituek, baina errepikatuak direla eta bada NASAko bozeramala batek dio oraingoz hipotesi berri honek zabaldu dituela ateak eta Marteren bada sismikotasuna ulertzeko bide berriei eta baita Marskoek delakoen atzean egon daitezken arrazoiak argitzeko lehentasunezko ikerketa lerroa bihurtu dela. Eta azken aipagaieri dagokionean TikTokek esango dugu Ameriketako estatu batuetan izandako gora berek tartean bada hain zuzen ere zerbitzu aldi baterako eten izanak erabiltzaile askoren ohiturak ere aldatu egin dituela. Ameriketako estatu batuetako agintariek ezarritako presio politiko eta segurtasun neurriek uste baino ondorio handiagoak izan dituzte. Eta orain, herritar askok Xiangousu aplikaziora egin dute jauzi. Txinan oso ezaguna den sare sozial hau Red Note izenarekin zabaldu da Ameriketako estatu batuetan eta azken asteetan hazkunde nabarmena izan du. Jatorrizko bertsioan esango dugu, Xiangousuk negozio eredu hibrido bat eskaintzen duela. Alde batetik sare soziala, bestetik online dendak, baita beauty bloggerrak ere, bidaiari amorratuak direnentzako ere egokitua dago, eta gastronomia zaleak elkartzen direla ere esango dugu gainera, produktuak gomendatu eta esperientziak partekatzen dituztelako. Ameriketako estatu batuetan Red Note izen komertziala hartu du bertako merkatuan ezagutzera emateko. Aplikazioaren diseinua, funtzionalitateak eta aukera komertzialak antzekoak dira noski, baina tokiko gustuetara egokitu dituzte hizkuntza eta marketing estrategiak moldatuz. TikTokek estatu batuetan izan dituen arazoek jatorri ugari izan dituzte.
pribatutasun politikegiko mesfidantza, datu trukea babesten ez zutela dioten ahots kritikoak, eta azken batean Txinako jatorria duen enpresa bat izateak ekar ditzaken noski segurtasun kezkak. Horrez gain esango dugu, zenbaitunetan zerbitzua blokeatu eta oztopatu egin dela, eta horrek noski TikTok enbidoan jarri du. Erabiltzaileen artean, sortzaile batzuek beharrezko ikusi dute alternatiba bilaztea, batez ere, diru sarrerak sare sozialen bidez lortzen dituzten. Ameriketako Estatu Batuetako publikoa ohartzen hasi da ordea Rednote aplikazioak funtzio interesgarriak eskaintzen dituela. Alde batetik komunitate tematiko ugari eskaintzen ditu, modaz, sukaldaritzaz, bidaietaz edota teknologia zaritzeko gune irekia da noski, oso sare bisuala den aldetik. Denda virtual integratu ere badu aipatu bezalaxe, saltoki gune batek aukera ematen du produktuak zuzenean aplikazioan bertan erosteko. Txinan arrakasta handia izan duen eredua kopiatzeko asmoz. Influencer berriak ere badira, TikTokeko izar asko ez dira plataforma aldatu, baina erabiltzaile berrien artean influencer kopuru handia sortzen hasi da Rednoten aukera komertzialak tarteko. Eta oraindik ez dago argi esango dugu ordea Rednote bilakatuko den TikToken ordezko nagusi Ameriketako Estatu Batuetan. Hala, bakarrik kompetentzia pixkanaka hartzen ari den beste plataforma bat izango den. Atik esango dugu, argi dagoela ordea, sentsibilitate handia dagoela Txinako enpresaren pribatutasun eta segurtasun politiken inguruan, baina ekosistema digitalean ere bai. TikTok bestalde esango dugu saiakera ugari egiten ari dela Estatu Batuetako merkatuan jarraitzeko, bada datuen babeserako neurriak gogortuz eta Washingtonen oniritzia lortzen aleginduz. Bitartean esango dugu, sare sozialen munduak ez duela geldialdirik, plataforma berriak sortu, lehendik zeudenak eraldatu eta milioika erabiltzaile digital euren jarraitzaileekin mantendutako harremanak nora bideratu aztertzen ari dira. Datozen hilabetetan Rednoten etenik gabeko hazkundean gertatzen baldin bada, baliteke TikToken erabilera txikiagotzea Ameriketako Estatu Batuetan edota bi sareak elkarrekin bizitzea. Eskaintzen dituzten edukien esan nahian alde nabarmena dagoelako. Hala ere, guztiz ere, badirudi saren leia azken urteetan baino biziagoa izango dela. Eguerdiko 12:06 ordularian une honetan bertan beste, abestitxo batzuk entzuteko tartera hartuko dugu, ezta? Arnaz pixkatxo bat hartzeko, oraindik ere herriari begira asko geratzen baitzaigu aipatzeko. Goazen entzuleok. Lagunak, izkutaketan, eta tira
garatu behar izan duen heldutasun mota hori. Aria topatzen ez duenari hemendik luzatu alizateko diote. Zein beste zalantzaren artean tarteka erantzunak izatea ere komeni. Bika beteke, ez daitezela hartu, sentitzen ez ditudan bi esku hauek ere. Ez dakizkidala non sartu, garbitu egi hoiek, ez daitezela hartu, haurtzaro labur hartaz, oraindik ez zarela sendatu, oraindik ez zarela sendatu, sendatu, nola ez da izanen naturala, dena errena izatea, nola ez da izanen naturala. Ataun irratiaren eskutik, bila zabiltzana. Urteak joan eta urteak etorri, mundu aldatzen doalako. Eta garena izateari eutsi nahi diogulako. Gaur egun, gero eta gehiago gara, gure aukerak erabakitzen ditugunak, eta are gehiago, alde batera zerrutzi erabakitzen ditugunak. Nola bizi aukeratzen dugu? Barrura begira, ondo pentsatuz. Entzun nahi duguna, ondo identifikatzen dakigu. Baina, baita zer ez entzun. Aukeraketa horiek egiteko, milaka arrazoi bat ditugu. Orain, zuk aukeratu beharko zenuke zer entzun. Izan dezagun aukeratu ahal izateko eskubidea. Ataun irratia. Old winding road got me thinking back to when we were young. And lately I've been feeling it in my bones. Knew I'd be coming home again. Oh, twisted heart, don't get jaded, just go back to the start. And don't you worry how all of it ends. Know where we're headed in the end. One day we'll throw our hands in the sky, watch the stars as they fly over you and I in paradise. Running wild with the wind, feeling high, breathe it in, yeah, we come alive in paradise. I'm chasing paradise with you. Time slipping by, it's a river, darling, swim, do or die. Yeah, I know we all get lost in this side, but we're dancing in the end. I'm chasing paradise with you. I'm chasing paradise with you.
paradise with you. Jarraitu Ataun irratia Spotifyen. I can't feel no better. Gure saioetan entzuten dituzun kantuetako asko, zerrenda ezberdinetan dituzu entzungai. Entzun itzazuzuk nahi dituzun kantu guztiak Ataun irratiaren Spotify kontuan. Euskal kantu berrienak, nazioartekoak, garaibatekoak eta zuk nahi dituzun guztiak. Kuskusiatu, gozatu, abestu eta dantzatu. Jarraitu Ataun irratia Spotifyen. Faunan lehoiak eta zebrabide arrotz bezain hurbilak eta hoien artean zaleratzen diren zaki eskorrek gaueko ordu txikietan dizdiratzen dute gata-katana bat auzoa litxuraz janzten, rebeldia izpi bat mundu zikina leuntzen, gata-katana bat auzoa litxuraz janzten, poesia urdinak mugikorrean idazten. Faunan lehoiak eta zebrabide arrotz bezain hurbilak eta hoien artean azaleratzen diren izaki eskorrek gaueko ordu txikietan dizdiratzen dute gata-katana bat auzoa litxuraz janzten, rebeldia izpi bat mundu zikina leuntzen, gata-katana bat auzoa litxuraz janzten, poesia urdinak mugikorrean atzo bi arratekon ginen zurrak malgutzen, atzaparrak zorrotz, eternitate aurratzen, katu begi batzukenen, orainak gidatzen, egunez jantzitakoa, gauez eranzten. Egunez jantzitakoa, atzo bi arrarte gonginen, zurrak malgutzen, atzaparrak zorrot, eternitate aurratzen, katu begi batzukenen, orainak gidatzen, egunez jantzitakoa.
bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere, irratia piztu eta entzun. Goizak Ataun irratian, Joarra Izpuruaren konpainian igarotzeko direlako. Bide ertzean. Eguerdiko 12 eta 18 minutu ditugu momentu honetan bertan ordularian entzule, Ataungo herrian bildutako azken egunetako edo azken asteko albiste ezberdinak biltzen jarriko gara datozen minutuetan, eguerdiko ordu batera bitarte, zerrenda zinez luze dugula esango dugu aipatzeko eta guztiak bana-banan errepasatzen joango gara. Azken hilabetetako euri jasen ondorioz esango dugu hainbat mendibidetan hondamendiak izan direla, halasen jakinarazi zuen Ataungo Udalak duela pare bat aste, luizi ugari izan direla ere azpimarratu zuen, eta euriak noski badakizue, lurzorua busti eta materialak egonkortasunak galtzen duela, eta zenbait gunetan esango dugu halaxen gertatu dela, eta harriak eta lur masak bera etorri direla, eta errepide zein ibilbidetan ere oztopoak sortu direla. Prezipitazio jarraituak eta lurzoruan pilatutako ezetasunak eragin dituzte luizi hauek, bereziki malda handiko eremuetan, eta lurzorua ahulduta dagoen tokietan. Arriskua noski nabarmen handitu dagune hauetan. Halako egoerak gerta daitezkela kontuan izan da segurtasuna bermatzeko, mendiko bideetan arreta zibiltzea eta eguraldiaren iragarpenak kontuan hartzea gomendatzen dute adituek. Ataungo Udala luizi hauetako batzuk konpontzen ari da, batzuk udalaka beraka finantzatu ditu, eta beste batzuk Gipuzkoako Foru Aldundiaren 150% finantzaketarekin egingo dira konponketa lanak. Eta aste honetan bertan izan dugun, hain zuzen ere, solasaldi bate begiratu behar diogu. Solasaldia bere osotasunean. Euskara bizi berritzeko prozesuak erronka handiak ditu aurrean dakizuen bezala, eta horietako bat atzerritik etorritako pertsonek hizkuntza ikasteko eta erabiltzeko duten aukerak zabaltzean oinarritzen da. Gizartea gero eta anitzagoa den honetan, euskararen transmisioa bermatzea ezinbestekoa da, baina horretarako hizkuntza ohiturak moldatu eta harrera egoki egitere beharrezkoa da noski. Egunerokotasunean ohikoa da euskaraz egiten duten euskaldunek gaztelaniara aldatzea. Norbait atzerritarra dela antzematean egiten da gehien bat. Jokabide hori naturala baldin bada ere euskara sustatzeko oztopo bihur daiteke. Adituek diotenaren arabera, hizkuntza bat ikasteko ezinbestekoa da erabiltzeko aukerak eskaintzea, eta horretarako lehen hitzetik euskaraz egitea lagungarria da noski. Agurtzeko edota elkarrizketa bat hasteko euskarazko hitzak erabiltzea izan daiteke beste aukera bat, eta baita ere beharren arabera moldatzea ere euskara ikasi nahi dutenentzat bada bultzada handia izan daitekelako. Horrez gainere, hizkuntza ohiturak aldatzeko komunitatearen parte hartzea funtsezkoa da. Euskara ez delako bakarrik eskoletan edo ikastaroetan ikasten, baizik eta eguneroko bizitzan, harremanetan eta gizarte ekintzetan ere ikasten delako. Herrietako kultura elkarteek, kirol klubek eta bestelako taldeek zeregin handia dute horretan. Euskaraz aritzeko aukera errazten baitute. Mintzalagun programak, auzo mailako ekimenak eta euskara erabiltzeko gune babestuak sortzea lagungarri izan daiteke euskara ikasten ari direnentzat. Hala eta guztiz ere, hizkuntza ohituren aldaketa ez da soilik atzerritik etorritakoen esku dagoen zerbait. Euskaldunek beraiek ere ahalegina egin behar dute horretan. Euskara erabiltzeko aukera gehiago sortzen da helburua eta euskara erabiltzeko aukera gehiago sortzea da helburua, eta horretarako hizkuntza aldaketa automatikoak saihestea, pazientzia izatea eta baita ulermena sustatzea ere esango dugu.
ezinbesteko faktoreak direla. Adituek diotenaren arabera, euskara ikasten ari den pertsona batek akatsak egiteko beldurrik ez izatea eta konfiantza sentitzea erabakigarria da hizkuntza bereganatu ahal izateko. Azken finean, euskararen bizirauena komunitate osoaren esku dago. Euskaldunek beren ohiturak moldatu eta hizkuntza eskuragarri jartzeko ahaleginak egin behar dituzte eta era berean euskara ikasi nahi dutenek erabilera sustatuko dute espazioak eta aukerak izan beharko dituztelarik. Gauzak horrela, Jose Miel Barandiaran eskolako euskara eta kulturartekotasuna batzordeak gure hizkuntza ohituren inguruko hausnartzeko solasaldi antolatu du aste honetan bertan. Ostegunean eginda arratsaldeko 6:30 herriantzokian. UEMaren proiektua ezagutzeko aukera egontzen bertan eta jatorri migranteko 4 herritarren esperientziak ere bildu ziren. Hitzaldia euskara hutsean eskaini zen eta Telegram bidez aldi bereko itzulpena ere egin zen. Aste honetan jakin dugu ere Jose Antonio Santano Espainiako gobernuko garraio eta mugikortasun jasangarriko estatu idazkariak abiadura handiko trenaren proiektuari lotutako zundaketak geologikoak bada indarrez egingo dituela iragarri zuela, hain zuzen ere eskualdeko eragile ugariren haserrea piztuz. Santano estatu idazkariak azaldu zuen abiadura handiko trenaren proiektuak aurrera jarraitu behar duela eta premiazkoa dela Aralarren lurzoruaren ezaugarriak sakon ezagutzea. Bere hitzetan, zundaketa horiek ezinbestekoak dira ingeniaritza lanak behar bezala planifikatu ahal izateko eta berehalako ekintzak iragarri zituen. Zundaketak indarrean ditugun ingurumen neurrien arabera egingo direla dio, baina ezinbestekoa da denbora tartean beste atzerapenik ez suertatzea, azpimarratu zuen. Aralarreko eskualdea ordea oso eremu babestua dela esango dugu, balio natural handikoa eta ondare kultural aberatsa duen ere bai. Bertako udalek, elkarte ekologistek eta hainbat herrietarrek aspaldian adierazi dute kontrako jarrera. Abiadura handiko trenak ekar ditzaken kalte ekologikoak, paisaieraginak eta baita inbertsio publiko handiak salatuz ere. Horregatik bada esango dugu iragarpen honek ezinegona piztu duela bertan. Alderdi politikoek ez dute bere iritzia kontutan hartu, alaxen adierazi zuen Aralar bizirik plataformako kide batek, eta bestetik ere esango dugu zundaketa hauek abiatzea hain justu mendiaren barne egitura mehatxatzea dela eta gainera naturgune honen fragilitatea ezaguna dela azpimarratu zuela ere Aralar bizirik plataformak. Estatu idazkariak bere aldetik ziurtatu zuen ingurumen kalteak ahalik eta gehiena mugatuko direla eta espediente administratibo guztiak legezko bideak jarraituz tramitatuko direlan nabarmendu zuen. Hala ere, adierazi zuen lanekin aurrera egitea ezinbestekoa dela, abiadura handiko trena garraio estrategikoa delako, baina bai eskualde mailan baita nazioarteko ibilbideetan ere. Aralarreko hainbat herritan esango dugu eragilek mobilizazio irekiak antolatzeko asmoa azaldu dutela, bertan zundaketak geldiarazi eta proiektuaren bideragarritasuna berriro ere aztertzeko exigitu dute. Udaletatik gertu hainbat pertsona elkartu ziren, eraikuntza makineriaren etorrera salatzeko pankartekin, eta herritar batzuek era berean
tren azpiegiturak tokian tokiko beharrak asetzen ote dituen zalantzan jarri dute, eta trena lurralde oreka bermatzeko benetako alternatiba den galdetu dute. Aditu geologikoen arabera, zundaketak lurzoruaren konposizioa eta egonkortasuna zehazteko erabiltzen dira, eta proiektuaren segurtasun neurriak diseinatzeko datu baliagarriak eskaintzen dituzte. Hala ere esango dugu ingurumen arloko aditueko hartarazi dutela, Aralar bezalako paraje babestu batean esku hartze oro arduraz planifikatu behar dela, prozesua ezin dela azkartu ingurumena arriskuan jarriz. Aralarren, Krast eremu delako lurpeko baliabideak, leizeak eta fauna endemikoak zaindu beharrekoak direla, ohartarazi du biologo batek. Momentuz esango dugu Espainiako gobernuak ez duela atzerapenik aurreikusten Aralarko zundaketa horietan. Lanak datozen asteetan abiarazi nahi dituzte, segurtasun indarrez lagunduta. Santanoren hitzetan osoko proiektuari kalte larriak sortu dizkioten atzerapenak stop jarri behar dira, eta abiadura handiko trenak izan duen geldialdi teknikoa behin betiko gainditzea da bere helburua. Herritarrak, talde ekologistak eta Aralarko zaintzaren aldeko mugimenduak ordea prestat daude erresistentzia ekintzak antolatzeko. Datorren astean egingo dituzte asanbladetan erabakita geldituko da aurrera begira zein izango den erantzun bateratua, baina badirudi proiektuaren inguruko tirabira ez dela berehalakoan amaituko. Aste honetan bertan barkatu adierazpenaren ostean, esango dugu garraio eta mugikortasun jasangarriko estatu idazkariak ez duela prentsaurreko gehigarririk iragarri. Hala beraz, Aralarko biztanleek zundaketen inguruan izango diren mugimenduen zain jarraituko dute, udalerrietako plazetan eta sare sozialetan adostasun berriak bilatu bitartean. Urrengo egunetan argituko da beraz, indarrez egingo diren zundaketek zein eragin izango duten eskualdearen etorkizunean eta Aralarko ondare naturala babesteko borrokan. Eta bihar igandea euskal kultura, etnologia eta antropologiaren erreferente izan zen Jose Miel Barandiaranen bizitokiaren zati bat ezagutzeko aukera berezi eskainiko dute bihar bertan, hain zuzen ere, Gipuzkoako Parketxe Sareak, Ataungo Udalak eta Jose Miguel de Barandiaran Fundazioak elkarlanean antolatu dute bisita gidatu hau, non Sara etxeko gela bateko txokoa bisitatzeko aukera egongo den. Ekimenaren helburua da Barandiaranek Ataunen egindako lan oparoa ezagutaraztea, baina baita bere bizitzaren testu ingurua gertutik erakuste ere. Bisita goizeko 11:00 hasiko da, euskaraz izango da, eta 2 ordu inguruko iraupena izango du. Parte hartzaileek 6 euro ordaindu beharko dituzte, eta 14 urtetik gorakoentzako egokituta egongo da bisita hau. Egun horretan bertan, bihar gidari espezializatuen eskutik, bisitariek Barandiaranek garai hartan baliatzen zituen bada lantresnen, ohituren eta bizilekoaren inguruko xehetasunak ezagutuko dituzte. Sara etxeak orain ere, hain zuzen ere, azken mendetako euskal kulturaren lekuko paregabea izaten jarraitzen dolako, Gipuzkoako mendialdeko giroa eta historiaren aztarna uztartuz. Izen ematea eta informazio praktikoari dagokionean, jarduera honetan parte hartu alizateko, derrigorrezkoa izango da, aldez aurretik izena ematea, honako bide hauetako bat erabiliz. 944-183-05 telefono zenbakira deitu dezakezue, edo 688-895-06 bederatzi.
idatz dezakezu ere Barandiaran abildua@gipuzkoanatura.eus helbide elektronikora. Eta alaberaz zigande honetako bisita aukera paregabea izango da Jose Miel Barandiaran nor izan zen bertatik bertara ezagutzeko, baita familiaren oroitzapenetatik hasi eta garai hartako euskal gizarteren ohituretaraino bidaiatzeko ere. Izena emanda daukatenek Barandiaranen ondarerekin harremanetan izateko esperientzia zoragarri bat biziko dute Ataungo bihotzean bertan. Eta oraindik ere esango dugu badugula zer aipatua izan ere euskarazko fikzioaren aldeko apustua sendotuz, otsailaren 14an irabazi arte telesai ezagunaren denboraldi berriko lehendabiziko kapituluaren aurre estreinaldia eskainiko da Ataungo herriantzokien. UEMA, Ataungo udala eta ITB aritu dira elkarlanean emanaldi antolatzeko eta nahi duen pertsona orok izango du bertaratzeko aukera. Euskarazko fikzioaren aldeko apustua sendotuta antolatzaien hitzetan irabazi arte Euskal Telebistako proiektu garrantzitsuenetako bat bihurtu da azken urteetan, bai ikusle kopuruarengatik, baina baita euskal hiztunen artean eragindako hurbiltasunagatik ere. Hori dela eta Ataunen era horretako ekitaldi bat egitea aukera paregabea dela aitortu dute tokiko kultura ekosisteman ilusioa eta euskararen presentzia indartzeko. Herritarrentzat ez ezik, inguruko eskualdetako zalentzat ere ateak zabalik izango dira. Telesaiaren jarraitzaileek esan dutenez, kapitulu berriak hainbat gertakizun ustekaberekin abiatuko dira. Pertsonaia nagusien bilakaeran sakonduz noski. Horri esker, irabazi arteren zaleek lehen momentutik aurkituko dituzte intriga eta emozio berriak. Antolatzaiek berriz publikoki luzatu dute gonbidapena. Euskarazko telesaia hau gustoko duten guztiak ongi etorriak izango dira Ataungo herriantzokira denboraldi berriari ekiteko presta gauden honetan. Hori dela eta garrantzitsuzatik jo dute zaleek hilabete hauetan irekitako traman aurkituko dituzten sorpresa eta erronka berriez gozatzeko aukera baliatzea. Igande honetan, zein beste egunetan, telebista bidez ikusi ohi diren saioez haratago, aurre estreinaldira gerturatzeak esperientzia berezia eskainiko du. Izan ere, pantaila handian, giro beroan eta zaleen artean biziko dute kapitulu berezia. Beste behin, euskal fikzioaren aldeko apustua agerian geratu da eta Ataun asteburuan euskal ikusentzunezko sorkuntzaren erdigune bihurtuko da. Eta aipatuko dugu gaur arratsaldean argazki gintzaren azaleek ezinbesteko hitzordua dutela, hain zuzen ere Euskal Herriko argazki rallyen proiekzioa eta sarebanaketa egingo direlako Ataungo herriantzokian. Ekitaldia arratsaldeko 7:00 hasiko da eta hhargazki.eu satarian aurki daiteke ekimenaren inguruko xehetasun gehiago. Antolatzaien esanetan urtean zehar Euskal Herriko txoko ugaritan egiten diren argazki rallyetan parte hartutako irudi onenetako batzuk ikusgai izango dira. Ondoren berriz, aurtengo saioetan nabarmendu diren argazkilariei merezitako aitortza egingo zaie, sari banaketa ekitaldi xume bat hunkigarria tarteko ere bai. Alaberaz, argazkilariek proiektuetan islatutako begirada pertsonalak eta lehiaketaren dibertsitatea erakutsiko dira, bai gaietan eta baita tekniketan ere. Herritarrentzat, argazkilari afizionatuentzat, zein profesionalentzat,
aukera paregabea izango da azken urtean zehar Euskal Herriko 11 bazterretan ateratako argazki nabarmenen bilduma ikusentzunezko formatuan gozatzeko. Baina baita, irudi horien atzean dagoen lana gertutik ezagutzeko ere. Interesadunek beraz adi izan beharko dute gaur arratsaldeko 7:00 Ataungo herrian zokia, denboraldi berreko ekitaldi ikusgarri honen agertoki bilakatuko baita. Eta beste pare bat kontu ere oraindik esango dugun. Baditugula aipatzeko, hain zuzen ere, Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusia Lizarrustiko parketxera gerturatu zen joan zen ostegunean. Bertan egin ziren hain zuzen ere birgaitze lanen ostean ireki berri duten erakusketa berria ofizialki zabaldu zuen Mendozak berak. Aralarra Parke Naturalean kokatuta Lizarrustiko parketxea urte betez egonda itxita instalazioen barrualdea erabat berritzeko helburuarekin. Parketxearen ateak berriz zabaltzeak ilusioz bete ditu Ataundarrak, naiz eta prozesua luze egin zaien Martin Aramendi Ataungo alkateak azaldu duenez. Herritarren artean poz handia dagoela aitortu zuen Aramendik, batez ere emaitza ikusita, baina hala ere, espero baino denbora gehiago hartu dutelanek eta hainbat jarduera eten behar izan dira urte betez, alaxen adierazi du Aramendik. Haren esanetan, amaierako itxura gustokoa da, espazioa zabaldu eta eduki erakargarriagoa eskaini duelako. Eider Mendozak bere aldetik azpimarratu du ingurumen hezkuntzarako gune estrategikoa dela Lizarrusti eta Gipuzkoa halako baliabideek eragin positiboa dutela ere nabarmendu zuen naturturismoan zein herritarren sentsibilizazioan. Aralarko ondare naturala babestea guztion ardura dela azpimarratu zuen eta parketxe honek funtzio garrantzitsua beteko duela helburu hori sustatu asmoz. Birgaitze lan hauei esker beraz, bisitariek modu eroso eta modernizatuan ezagutuko dute gure ondarearen garrantzia, Ataungo ondarearen garrantzia. Erakusketa berriak beraz Aralarko natura, fauna eta flora lantzen ditu, multimedia baliabidekin osatu dute, tokiko eragileek ziurtatu dutelarik bisitariek esperientzia aberasgarria izango dutela, ingurunea ezagutziaz gain, Lizarrustiko parketxearen historiara hurbildu egingo direlako, eta horrela urtebeteko itxiera amaitu ostean, Aralarko bihotzean kokatutako gune honek berak berriro ere zabaldu dizkioateak naturzale zein ikertzaile indar berrituta eta garai berrietara egokituta. Eta ostegun horretan bertan Lizarrusteko parketxera egindako bisitan, Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusiak iragarri zuen, berehala hasiko direla Gipuzkoa 21 errepidearen konponketa lanak. Aldundiak 1,4 milioi euroko inbertsioa egingo duelako lurraren egonkortasuna bermatzeko eta zirkulazioaren normaltasuna ahalik eta azkarren lehengoratzeko helburuarekin. Aspaldi esango dugu atzemandako gabeziak azeleratu direnez, kamioientzako itxita dagoela une honetan bertan bidea, gune batzuetan egonkortasun faltagatik arrisku handiak sortu aldirelako. Konponketa lanok ezin ditugu gehiago atzeratu Mendozaren hitzetan, eta beraz, beharrezkoa da errepideren segurtasuna lehenbailen bermatzea.
Aurre kontuan jasotako 1,4 milioi euro horiek beraz lur mugimenduak kontrolatzeko obra berezietara bideratuko dira. Esate baterako, euste hormak sendotzera eta drainatze sistemak hobetzera. Gainera, asfaltatze lanak ere egingo dira, trafikoaren jarraitutasuna bermatu izateko, eta lan horiek etapaka egingo dira noski. Ibilgailuen joan etorria erabat etengabe, naiz eta noizean behin pasabide murriztuak izan daitezken. Aldundiak jakinarazti duenaren arabera, konponketa lanek irauten duten bitartean, herritarrek trafikoan sort daitezken eraginei buruzko informazioa jasoko dute. Horrez gain, ibilbide alternatiboak proposatuko dira, batez ere kamioientzat edota errepidearen egoera zein ordutegi zatiketen arabera zirkulazioa zailagoa dutenentzat. Iragarpenaren ostean, Ataungo udalak pozik agertu da lan hauek lehen etxiko dituztelako eta herritarrentzat nahiko eragozpen ekarri dutela azpimarratu dute azken hilabeteotan, batez ere garraio astunarentzat eta proiektuaren onarpenak egoera bideratzeko itxaropena ere piztu die. Hala beraz, datozten asteetan Gipuzkoa 21 bidearen itxura berritzaile bat ikusiko duten bertatik pasatzen diren guztiek Aldundiko ordezkarien esanetan. Obrak amaitutakoan berriz, tokiko ekonomia eta bisitari fluxua ere suspertzea. Espero da, ingurunearekin bat datorren bide seguru eta erosoago bat eskainiz. Eguerdiko 12:04 minutu ditugu momentu honetan bertan ordularian entzule. Beno, azken ordulaurden augeratzen zaigu, azken txampa gaurko saioa amaitzeko, beste abestitxo batzuk entzuko ditugu eta berehala agurtuko dugu elkar. Berriz ere hemen, gaua luzatzen hasi da, ta ni berriz zure bila. Berriz ere hemen, gaua luzatzen hasi da, ta ni berriz zure bila. Adikzio bukazina, beharra edo naia, berdin du berandu da. Ateako duzu berriz, badakit ez da komeni, inoiz amaitzen ez den putzu baten erotzen nabil. Gaua luzea da oraindik, zaitez urrundu nigandik, nola amaituko den nahiago dut ez jakin. Berriz ere hemen, buruan ahots bera, isilduko te da, deabrua ingerua, guztia da lausoa, ez gaiolako usoa. Ateako duzu berriz, badakit ez da komeni, inoiz amaitzen ez den putzu baten erotzen nabil. Gaua luzea da oraindik, ez zaitez urrundu nigandik, nola amaituko den nahiago dut ez jakin. Jakin, ez jakin. Nora goaz hemendik, balda beste biderik, balda zerbait hoberik. Nora noa hemendik, ez dut beste biderik, ez dut besterik.
Irratia geroz eta zabalagoa da. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon, denoi. Egunon. Kaixo, denoi, egunon. Egunerokotasunari badakigu gure erritmoa jartzea gustatzen zaizula. Arratsaldeon, kaixo. Aupa, arratsaldeon, Gorka. Kaixo. Egunon. Egunon, denoi. Badakigu irratiaren beste alde horretatik guri ere mezuak bidaltzen dizkiguzula. Egunon, denoi. Egunon. Eta badakigu ere gure webguneko erabiltzaile sutsua zarela. Vale, mila esker. Baita gure sare sozialetako jarraitzailerik onena ere. Nos den leche baina arte inizaitxo gabenean. Mila esker, Ataun Irratia, zure egunerokotasunari gehitzeagatik. Zu ere, Ataun Irratia zara. Ostiralera goizeko 10:00 hasi eta eguerdiko ordu batera bitarte. Abaraska, entzun Ataun Irratiko harribitxirik handienak. Ataun Irratian, Abaraska. Hey
bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere irratia piztu eta entzun. Bide ertzean. Now this is on my piano. Tell me where you are. Since you went away, yeah, I've been dancing in the dark. I got tears on my piano, strings around my heart. Tears on my piano, I got tears on my piano. Now there's tears on my piano. Tell me where you are. Since you went away, yeah, I've been dancing in the dark. I got tears on my piano, strings around my heart. Tears on my piano, I got tears on my piano. Beno entzule, 3 minutu eskas besterik ez dira geratzen eguerdiko ordu batak gurean jotzeko. Benetan esan plazterrutxa izan dela gaur ere zurekin bat egitea. Datorren larun batean kontu gehiago egingo ditugu elkarrekin, hementxe izango naiztelako bueltan bidertzean saioarekin, baina albon izango ditut Leire Perrines eta Ane Muru ere. Eta, bueno, gogoratu gaurko saio osorik izango duzula entzungai ataunirratia.eus atarian, eta baita ohiko podcasta plataforma guztietan ere. Bihar igandea, ordu berean goizteko 11etan, errepikapena entzuteko aukera ere izango duzue. Besterik gabe entzule, plazarrutxa izan da, egun zoragarri bat izan eta gozatu asteburua, zaio!